nik ez dut beste inorena ez dakit. Eta askoek plazaratu zuen gai hau 1923an, aspalditxo, 100 urte. Baina ez zion erantzunik eman. Beste pistala da. Ez zekien, jakin izan bazu, zer esan nahi zuen elama, Nafarroan goizuetan elama, eta aldama eta esan ditudan ama bukara duten toponimoak. Jakin izan bazu interpretatzen, pentsatzen dut esan duzuela, bere morfologia baska horretan. Baina ez zuen eman, bakarrik plazaratu arazoa, zer da hau, zer da ama hau. Eta noiz hasten dira toponimoetako, ama toponimoetako interpretazio bat ematen, nire ustedean ez, Bar, hizkuntzalari alemaniarra, izan zen lehenbiziko aldiz interpretazio bat eman ziona. Eta esan zuen, ama hori atxizkia da, ez sustantibo, atxizkia eta atxizki Inde-Europara da. Eta handi berehalaxe, 5 urte beranduago, Michelenak argitaratu zuen bere apellidos baskos, eta Barren interpretazioa hartzen du eta errepikatu egiten du. Eta aipatu ere bai, Bar, esaten duen bezala, ama hori atxizki Inde-Europara da, baina ez du besterik esaten. Eta aipatzen ditu asko ere toponimo horiek, baina askoek interpretatu ez zituen bezala, Michelenak ere ez zitu interpretazioak eman. Bakarrik ama hori atxizki Inde-Europara da. Beraz, fenomeno oso bitxia dugu eskuartean. Beharrezko da ama bukaeradun toponimo hauek asmatu zituztenen mentalidadea edo burubidea ezagutzea. Horretarako milaka urtetako bidai luzea egin beharra baitago, antropologoi laguntza eskatuko diegu, gidari lana egin diezainuten. Bigarrenik, Inde-Europar eta Inde-Europar aurreko mitologiak diferenteak direla azpimarratu beharra dago. Hori gertaera empirikoa baita, egia den ala ez, empirikoki egiaztatu behar da. Eta egiaztatze lan hori antropologoi dagokie ez hizkuntzalariei. Ara hemen, Jinbutas arkeologoa eta antropologoak hain zuzen Europa Zaharraren ikerle ospetsua izan zenak Inde-Europar aurreko mitologiari buruz esanak. Bere hitzak dira, itzulita, euskeratuak. Historia aurretik ezkero azaltzen den bizi emaile jainkosa mendien anderea zen, mendien. Baita urena, basoena, 3, Txarama, Tolosan, eta abereen jainkosa, Zegama, Beyenama. Naturako indar misteriotsuen giza gorpuztun itxaropean, metamorfosia. Gainera, putzuen iturrama iruñan, iturramen eta ur sendagarrien babeslea baizen osasun emaile sagaratua zen. Bestalde, animalien eta natura osoaren natura osoaren anderea zenez,
mendigainetan lau haizetara gurtzen zuten. Jinputaz. Ez du goetako euskaldun batek esaten. Baizik jinputaz. Zer aurkituko lege euskal toponimian? Jinputazek esan zuen. Europari buruz. Jinputaz beraz, subjektu misteriotsu bati buruz mintzo zaigu. Bizi emaile edo ama, jainkosa eta anderea den subjektuaz. Gainera, aurre indoeuropar pertsonai honi lau objektu konkretu egosten dizkio. Mendiak, urak, basoak, abereak. Horiez gain, natura osoa ere bai. Interesgarria da baita Ortizo Sesen esaldi motza. Agian, euskal mitologiaren positiboena zera izan daiteke. Jainko ama bat plazaratzen digula. Mari izenez eta lurramaren pertsona itxurapean. Lurrama, hemen beste kontzeptu bat. Ez bakarrik ama jainkosa. Lurrama, eta nire galdera da, zergatik sabela hundi hori, jainkosa horrela sabela hundi hori. Lurrama delako, baina hau Europako museotan azaltzen da, eta Jinputazek interpretatu zuen, ama sabela hundi hau, zergatik. Bere sabeletik euskal mitologian, Ortizo Sese garbi agertu duen bezala, bere sabeletik eguzkiak, trumoiak, tximistak, udak, ibaiak, mendiak, ilargiak, dina sabeletik ateratzen zuelako, ez ote da. Nere susmoa apalez, baietz iruditzen zait, baino ez da bat ere segurua. Eta bukatzeko laburpen gisa baita Martínez Lizarduikoak esana irakurri hau, euskera jatorrian idatzi baizun, bere hizkuntzan irakurriko dut. Euskal eremuan aztertu dugun mitologia sortzaile eta panteista, antzinaroan mundu osoko leku askotan egon zen zabalduta. Eta denetan fonema ageri da osagai giltzarri modura. Juan Talamas Labandibarrek lan eder batean azaldu zigun hori. Sumatzen zuten paleolitotik zetozela, gero neolitoan ama, ana, na eta beste horrelako erroak izan zirenak. Izenburuan aipatu dut, azalpenak emango nituela amari buruz. Zer adierazi nahi zuen Mitxelenak dionez, omen daude zenbait toponimo euskerak esplikatu ezin dituenak. Hori dio berak 1953an. Eta agian latina aurretik sortuak izanik Indoeuropar aurretiko garaitan sorburua izan dezaketenak. Eta zenbait lerro azpirago dio. Con lo que se abre la posibilidad de que otros nombres en ama sin explicación vasca, como Berama en Navarra, Beizama, Segama, contengan el mismo sufijo indoeuropeo, ama y sama. Hemen bada, orain proposatu nahi dudana da, ama bukaeradun zenbait toponimoek badutela
indopear aurreko azalpena edo ulergarritasuna. Ulergarria. Nola ez dutela sin explicación baska. Ez, badute, baina esanagia ulertzeko mitologiara jo behar da. Antropologoek, ez hizkuntzalariek, ama toponimoaren esanaia argitu digutena antropologoak izan dira, ez dira hizkuntzalariak izan. Horregatik esan eta hasieran toponimia zientzi anitzetako eta interdisciplinarra dela. Ez da alperrik izango asko egia da 1923an gai hauek jorratzen zebilelarik aldama, arama, beizama, elama, lezama, ultzama, zegama direlako toponimoen esanahiaz galdetzen zuela. Erantzuna ematera ausartu ez bazen ere. Beraz, ama bukaera dun toponimoak interpretatzeko zailtasunak hizkuntzalariek aspalditik ohartarazi dituzte. Baina bestalde ezin dugu ahaztu beste zenbait toponimoetan ama delako lexema toponimoen aurrean ere azaltzen zaigula. Adibidez, hor ditugu amara, amaroz, Tolosan, Amasan, Zizurkilen, Amazorrain, Donostian, Amalda, hemen bertan zestuan. Hauetaz ordea, aurrizki diren kasu hauetaz ez dut ezer esango. Ez dut gai hori estudiatu, beraz, ezin dut ezer esan. Interesgarria izan daiteke baita Michelenak Teonomastika Akitana delakoan egin zuen aitorpena. Nuestras ideas acerca de las creencias religiosas de los aquitanos no son demasiado claras y por ello no sabemos qué elementos significativos podemos encontrar en las denominaciones de sus divinidades. Interesgarria, aitorpena, benetan, mitologia horri buruz. Gaur badakiguz gehiago. Baina hau idatzi zuenetik urte mordo pasa dira. Eta gaur dakigu ama jainkoari buruz antropologoek idatzitakoari esker. Kontuan hartzen badugu Michelenak akitaniera eta euskera artean jarraipena ikusi zuela, zera ondorioztatu dezakegu. Akitaniaren erlijioaren ezezagutza oztopo zaigu gure onomastikan ama duen toponimo mitologikoak ulertzeko. Dena dela, eskainen nahi ditugun azalpen edo esplikazioek fonetikaren sakontasunean eta hizkuntzen konparaketan sartu gabe eman nahi izan ditut. Aldi berean, ondorio orokorrak usatuz eta teorizatze lanetik aldenduz. Halaber, ez dut ukatu nahi espezialiste plazaratzen dituzten beste zenbait indoeuropar interpretazio kontuan hartu beharreko ez direnik. Baina beste batzuk izango dira, agian indoeuroparra. Ez dut ukatzen. Gure toponimo haueri dagokionaz ari naiz. Ez Alemanian, Frantzian eta horietan azaltzen diren beste ma eta ama eta toponimo horietaz. Nik hemengoetaz bakarrik ari naiz. Michelenak dionez, en los nombres aquitanos hay, como se sabe, una cantidad considerable de elementos indoeuropeos que en esta ocasión podemos designar fundamentalmente como célticos. Bastará con citar algunos ejemplos claros. En Minervae Belisamae tenemos el sufijo isamo, isama de superlativo. Galo, isamo. Testu honetan, Michelenak dionez, argi omen da isama, isamo zeltiar superlatiboa dela. Eta ala izango da, arrazoia izango duela
nik ez dut zalantzarik egiten. Baina, argia da baita nabarmen argia ere euskeraz ama mater esan nahi duela. Beraz, homofonia baten aurrean gaude. Adibide polita, non bi interpretazio homofonoen aurrean, zeltikoa eta euskerakoa, printzipioz biak nabarmen argiak, bat aukeratu beharrian aurkitzen garen, lehentasuna emanez. Arazoa ez da, beraz, bitako bat faltsua denik, ez, biak, zeltieraz, superlatiboa da, ez dugu dudarik egiten, eta euskeraz, zer esan dut, badakigu, bilak dira argia, baina zein aukeratu, hor dago arazoa, zein aukeratu dugu dugu, eta noiz eta ze kasu konkretuan. Beizamako kasuan, zer aukeratu behar dugu, eta untzamako kasuan, zer aukeratu behar dugu, bitako bat, zein. Hori da benetazko, aukeraketa, hori da benetazko eta azpiko arazoa. Lehenik, zeltiar interpretazioa onartzen bada, orduan superlatiboa, segurazki, izen lagun batena izango dela suposatzen da. Mitxelenak aipatzen duen Minerve Belisamaeren kasuan, superlatiboa latinekoa baliz, belus, bela, belu, datiboan izen lagunarena izan liteke. Baina, zeltiar adjektibo baten superlatiboa izan behar baldin badu eta ez latinoa, bel horren superlatiboa hain zuzen, orduan zeltiar adjektibo edo horrek zer esan nahiko duten adierazi beharko da. Edo konbeniko da. Mitxelenak ordea ez du litekeen horren esanahia eskaintzen. Bakarrik ama izan da. Eta erroa, zer esan nahi du? Hori ere zeltiara alda? Ala ez da. Ez du ez esaten. Ez da hemen estudiatzen ditugun amadun horien oinarriak eta esan nahia. Lez ama, zeg ama, esan dako guzti horien.